Unibertsitatean bertan igardute gaua ikasle guztiagoek horixe mobilizazio egunaren hasiera. Eskolarik ez ikasgeletan ia geldirik upna ikasleek diote etorkizunari eusteko deitu dutela gaur greba. Pentsatzen dugulako azken urte hauetan hezkuntzak eraso larriak jasaten ari dituela eta zen igoera alde batetik, bestetik DBH-en eta batxilergoan egin behar duten aurre proiektu lege hau. Gaurko gauzak ikusita etorkizuna beti ezin da ahaztu, ezin dugu ahaztu. Eta borrokarekin pentsatzen dugu gauzak hobe daitezkela, noski baietz. Bestela zergatik egongo ginateken hemen, bai. Hainbat langilek bat egin dute ikaslekin, ondoren manifestaziora joan dira. Entonces lo que tenéis que hacer es recoger la pancarta e ir a Santo Inuti por las aceras. Hemos continuado a Santo Inuti, deberá ser por la acera, ya que la manifestación es sin permiso, ¿vale? Antoinuti parkean egin dute bat ikasle guztiek, bertatik abiatu da eguneko ekitaldi nagusia, manifestazioa. Normaltasun oso egin dute bidea. Foru Legebiltzarreko egoitza nagusian bertan bukatu da. Euskal Autonomia Erkidegoan ikasle abertzaleak taldeak bat egin du greba eta mobilizazio egunarekin. Murrizketen kontrako eta hezkuntzaren aldeko manifestazioak egin dituzte ikasleek. Bilbon, Arriaga Antzokiaren aurrean elkartu dire ikasleak eta ondoren erreformei ez pankartaren atzean kale nagusian zehar manifestazio jendetsu egin dute. Euskal Herri osoan eguerdirako 35 manifestazio deitu ditu ikasle abertzaleak taldeak.